Goizero langilea banaka joaten dira lanera. Kotxean 5 pertsona joateko aukera dagoenean. Bidaia horretan bataz beste ordu bete egiten dute, eta horrek aisialdirako denbora lapurtzen du laneko denboraren barne geratuaz. Emakumezkoen mugikortasun patroia jasangarriagotzat defini daiteke, izan ere motorizatu gabeko garraiobidea gehiago erabiltzen baitituzte. Aldiz, gizonezkoek gehiago erabiltzen dituzten motorizatutako garraiobideak. Auto-ilaretan kutsadura maila handiagoa da, autoaren barruan kanpoan baino, eta jasan beharreko kutsadura akustikoa legeak eskatzen duena baino askoz handiagoa da. Honez gain, hainbat konposatu kimiko agertzen dira auto-ilara horietan, adibidez, nitrogeno oxidoak, beruna, karbono dioxidoa, azufre dioxidoa, karbono monoxidoa eta ozonoa. Hauek sortzen dituzten gaixotasunak, bronkitisa, minbizia, giltzurruneko arazoak eta beste orokor batzuk, esaterako negutegi efektua. Autoak okupatzen duten azalera guztia askoz handiagoa da langile batek bere lanpostuan behar duena baino, eta honek aparkatzeko arazo larria dakartza. Beste alde batetik Euskal Autonomia Erkidegoan gutxi gorabehera 1 milioi bat kotxe daude, eta uste da hauek elkarren atzean ipiniz gero munduari buelta bat ematera helduko liratekela. Egunero laneratze desplazamenduetan hainbat istripu gertatzen dira. Denon artean arazo honen aurrean bakoitzak aportazio txikiak eginez gero, adibidez garraio publikoa eta motorizatu gabekoa erabiliz, gizarte eta ingurugiro hobe eta orekatuago lortuko dugu. Eta dokumental honenaren saria mugikortasun jasangarria bat betezeta! Oso pozik gaude sari hau Euskal Herrira ekartzearekin, sari hau dedikatuta dago nire amama, nire guraso zein nebarremei. Eta batez ere nola astu egin beste maite dudan nire txakurikutik. Talde direktore, produktore eta guztion partez, eskerrak eman film honetan parte hartu duten guztiei, noraburan guztiei ere bai. Beraien laguntzarik gabe proiektu hau ez zelako posible izango. Mila esker benetan gaurrengo arte.